Kaixo danoi, ongi etorri Joko Ona podcastera, zemoduz, ITB podcasten gaude, Spotifyn ere bai eta Gaztearen YouTubeko kanalean, hortxe, hori ikusiko dituzue, gure olatz eta lore kaixo neskak, zemoduz. Opa, inoa. Ondo? Ondo, eta zu? Zu ondo, lore? Bai, ondo, ondo. Aspaldiko? Bai, ezin izan nomen etorri, akagukoan, ze kongresu baten nomen ditzen. Ese pertsona oso importante anas bakizue. Ta bueno, kongreso batean gobernuak antolatzen. Ba, ezin dut esan ondino ez da, esa grabatu iten da honen moduen. Ta ondino sekretu da. Loza gutxi dauke honek. Bai, gobernuak se gobernuakin ja kontaktua zuzena duketzu. Vale, bai, que un libre esando. Jo, es que yo con urrengo atalaia egon behar naz. Bai. Eta mentxesaz, ja prest. Arrakastari buruz itzein behar dugu, gaurkoan. Bueno, arrakasta eta bide batez ja porrotari buruz bebai dana lotuta doielako. Kareta, zeinak emongotza, venga. Kareta. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorene Kane Bilela Beitia. Bueno, musikaren munduan ibiltzen gara gu, kultura munduan, hor esparru horreitan ibiltzen gara normalian, eta musika mundua, kulturan, bueno, ez dakit, aktore lanetan aritzen dienak, arrakastarekin lotura hundiko pertsonak izaten zari, ez? Ola izaten da, edo arrakasta edo porrota ere bai, ez? Oso lotuta dau, moten dau beti arrakasta zuen profesioan parte dala. Zuek ze harreman daukuzu arrakastarekin edo... Zer da zuentzat arrakasta? Ez que gatxada esatea, ez da? Ze, bakotzen zate gauze desberdina igual izen lehi. Beti pentsetan da arrakasta dela, ba, lan asko ukitea, eta, eta zenbat eta lan gehiago egon edo, zenbat eta denpora libre gitxeo euki, arrakasta gehiago dekozu, eta arrakasta da, klaro, lan asko ukitea eta diru ukitea. Eta igual niretzako arrakasta ez da horren beste hori, baina hori igual... irakatzi osku eta hori kendu behar da burutik abur bezala. Arrakasta soriontzu izatea da niretzako eta soriontzu izateko bakotxak behar dugu zeuse desberdinak. Ta bai, dirue behar da, bizi modu hon bat eukitzeko, baina, bueno, bizitzeko eta jateko badeko zu eta zure lagunek asta familia zagoteko denporea bako zu, ba hori beba da arrakasta ez da. Zuretzatola. Ni oso ados nago eta gainea esango nuke... arrakasta diruarekin lotzen badegu, ba hori, lengoan ere esan on, nere inguruko edozein pertsona ni baino arrakastatsuago izango dela, naiz eta jendeak pentsatu guk diru asko daukagula. Bai, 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 arrakasta diruarekin lotzen da beti. Hori da, eta gia da, ja ikasten dela bideontan ere arrakastak ezakala zirkusik ez diruakin, ez... bueno, rekonozimenduarekin segun, baina batez ere arrakastak niretzako zirkusia dakala, ba hori zuk gustora, zure buruarekin gustora sentitzeakin, eta nire kasuan ba, maitatua sentitzeakin, babestua, eta eta gustatzen zaizuna iteko suertea eukitzearekin, hori ere bada arrakasta, segundu guztiak ez du lortzen. Horregaz bai gara arrakastatxu zutani, ez da? Bai. Ze guzti dainak unaiten du. Eta bebai badala niretzako beste puntu bat, itzen duguna, itzen dugunak ondo urtetan deuenean orduen behar arrakastatzu sentitu denaz. Eta izen lehi bai, ia zelan publikoak zelan hartzen deuen zukindako lana horbe ikusten duzu, baina batez bezu gusture geratu, ba, adibidez disko bat grabetan duzunean, gusture geratzen zarenean hor posposik berten zara. Nik uste gure gonbidatu ere oso arrakastatxu sentituko dela, eitzen dauen hori ba, gustoko duelako, eta arrakastari buruz badauke zer kontatu, eta hemen txeda, guazen gonbidatzera, Ilenia Baglietto, esango duzure izena. Ilenia. Opa, Ilenia. Kaixo, Ilenia, ongi etorri Joko Onara. Zer moduzaz? Bai, ba, oso ondo. Bai. Gogo pilo batekin, oso posik, zurekin egotiaz, eta arrakastari buruz hitz egitiaz. Bai, zupak itzu, zer dan, pixkat arrakastatxua izetia, ez? Edo, bueno, bintzat, gizarteak markatzen dauen hori, ez? Zuk ez dakit nola ikusten duzun, arrakasta, zer da zuretzako? Ba, bitu, niretzat arrakasta da, eske, berez arrakasta niretzat ez dauka zer ikusirik nire profesioarekin. Badauka, baina alde batetikan, niretzat arrakasta da, egun bakoitzean lasai bizitzea, ez? Zan nahi dut, hori lortzea bada arrakasta. Eta nik uste dut, azkenean arrakasta gehiago ikusten dabe bestiek, kanpotik, zugan,
zuk bizitzen dozuna baino, ez? Ja, zazados horrekin. Ez, azkenean nik uste dala, zera nik usten zaitxuen bestiak. Eta zera nik usten daben, egia da, adibidez, nik beti pentsatzen eban, ez? Nere ametsa zein zan profesio honen barruan. Eta nere ametsa zan, nere profesioaz lan egitea eta nere profesioaz bizitzea. Eta hori bakarrik lortuta, niretzat, ja, hori da, osea, nila arrakastatxo sentitzen naiz. Bai, nire puntu hortan nago. Eta gainera, aldi berean, behartzen zu baita zure burua, pixkat esatera, pues, ez daudenean ondo ez dituzunean zortzi ordu loiten, bai. Dakazunean lan gehiegi, asumitze dituzunean lan guzti horiek iristeko, ba hori, alkilerra ordaintzera eta, eta goza guzti horiek, azkenean horrere, sartzen zehala ziklo batean, nu mundu guztiak esate izun, oh, baina super ondo, super arrakasta, super ondo zaude, dena gauza pila batetan zaude, ezakiz eta batzutan esate zula. Ez ki hori igual ez da arrakasta, arrakasta igual zan, eukitzea ere demora, niretzat lasai egoteko. Pake pixkat, ez? Patricia Espejo, monologistak eta humoristak esaten dau, beretako arrakasta dala irse a la cama sin preocupaciones. Hori da. Ostras, hori da, eh? Sentitzia, ez? Gauetan, puf, burua martxan. Claro, claro. Eta... Hori lortzaia. Superados nago. Bai, ez zaila. Baina, nik ez augutzen do jentea superestresata bizitena edo hori sin preocupaciones, ba, asko deko zenak, osa, preocupaciona pillo bat. Eta badoa oira eta bos minututan lo dau. Seko. Osa, niretzako hori da, bai. Osa, ke asko dan. Da, superpotere bat, niretzako hori. Gureko naukena nik euki. Ostras, eske, holan jesarri zireiak eta kakabaino tranquilau. Ala. Eta zu ordubi, ekomendo techo, bueltak emoten burueri. Zeniri pastaina genera, oira sartzenaz, eta orduen astenaz, danari bueltak emoten. Eta hau inberdo, eta hau bestea, eta zela nin hau. Eta jazten zera, inbiardozuna, repasaten zela nin. Esta? Bai, guztiz. Bierri sartuten zela nean, ingozu, zertarako ingozu oin. Itxundute da zauza, eta eske hori ezin da... Esaten dabe, depende ze aldetara jartzen zaren, dala, adibidez, eskerretara da, kreazino parte horrekin kontaktuan jartzen da zeure burmuina, eta beste alde, askomako aldea da, gehiago, ba, preokupazinoak, eta holan. Orduan, hori gertatzen zaizuenean, eman buelta, eta ziko zari, ba, ez dakit komposizino baten pentsatzen. Orduan, okerro, ze hori. Ui, mierda, izela, taltzartzen. Neri gertatzen zain zaitu hori, eh? Oean sartu, eta batean, igual, pertsonai batekin edo lanian egon, eta pum, papatean burura etorri, eta esan, ostras, hau da, enbiar duten, eta altxatu hasi idazten, eta horrengo gunean. Nik grabau egiten dut, zahartu mobile, eta grabadorari play emon, eta... Eta grabatu. Bai, gero horrengo gunean entzun, bai. Bergüenza da, zelore. Eta horren bestelako. Bueno, baina badaz pada, apuntan. Eta bestela enbiar da, lo olaxe, zuzen, burua, zuzen. Eskerrik asko, biran gara, bai. Eta ia, preocupazun joak alde bat eruz. Eta zuek sentitu izan duzuen noizbait, hori, ba, bueno, esan duzuena ez, igual pixka, taina, arrakasta, sentitu duzue, ez tauket arrakastarik, ez nagondo, eta gainontzuko egizan, nola, ondo zaz, hori sentitu izan duzue, zuen, igual, autoboikota, bebai, izan daiken. Bai, batez ere, lehen esaten dugu genuen agatik, ez, ze askotan jartze osu, ikuste osu zean ikusten zaitxuen bestiak, ez? Eta zaten osu, ostras, igual ari dira pentsatzen, naizela arrakastatxu momentu honetan, edo izan naizela eta oinen naizela, ez? Gainera profesiontan gertatzen dena da, ez hauzela demora guztian lanian. Eta badaudela momentu asko, ba, igual kreazinoan zauzela, edo paruan, esan egot, oza, momentu asko dauzela, norduan jendiek, bai gertatzen dabe, bai, lehen justo olatzen zuten, etorri zaidan aburura dala, sare sozialen bidez, gaur egun jendiak pentsatzen dagoela denbora guztian lanean zaudela. Eta askotan, esate oso, ez, que filme hau indot, filme honen promozioa da orain, baina nabil igual, hilabete bat edo bi edo urte bete lanin barik, ez? Orduan da, zelan ikusten zaitxuen bestiak? Eta askotan, momentu horiek etortzen dianean, da, ostras, eskiari, igual jendiak pentsatzen dago, oenena enauela lanean, ez? Eta orduan, porrota hori sentitzen oso, besten gaitxik pizkat. Jo, goia sarietan, ez dakitzen aktorek, jo, igual izan zan. Eko zagardoi, ez? Paroan zegoela jasuzunen. Baita ere, ez, baina, bueno, izan leike, baina nola da Candela Peña. Candela Peñak goia irabazen zaban, junzan, eskertu zaban, da zaban, ei, baina jakizue, langabezien nahuela, eta mesedez, lanra behar dut, kontratatu. Y desde aquí os pido trabajo, tengo un niño que alimentar. Gracias, buenas noches. Bai, eta jo, eba. Hori esan barra, ze jendeak uste du, benetan gabiltzala
ba hori, morir de éxito esaten dana, ez? En plan, buah, egunero, zakit. Eta bat, badude boladak eta boladak, eta hori oso importantea, eukitzea zure buruakin harreman ona, zure porrotakin, eta zure, zure arrakastakin, eta sentitzea kanpotikan ikustarazten diguten bezala, ze claro. Ikori terapian landu nun, eh? Sozian, ba, ezin dezuna da, erreferentzia externoaren gatik baloratu zure burua. Hori da. Baina gatsa da, eh? Ze hemen sartu nedeku. Claro. Ta ikusgarritasuna, bai, ez? Zatozuna, ba, askotan agertzen bazara, zare zuzeletan edo edabideetan arrakastatua zara. Bai. Bestela ez. Edo jarraitzaileena, ez? Hori da. Osa, zure lanak egotea, zure jarraitzaileko puruaren menpe, eske, bai, laiken menpe. Eske hori zo krudela da. Aktore munduan oen gainera, ari di ez da, Instagrameko kontuen eta, bueno, ba, jarraitzaileko puruak eta begiratzen. Bai, bai, hori askotan hartzen da kontutan gaur egun, igual kastin batetara deitzeko, igual esaten gabe ba, beitu espaldin bauska 10.000 jarraitzaile baino gehiago, ez da zela etorri. Osa, wow. Imaginatu guretza zelako krudela dan. Osa, zergatik omenaiz horren menpe, zergatik euki behar ditu zare sozialak, berez? Osa, yeah, bale, bai, gaur egun gozeo zer da, eta geure beste herramienta bat da geure profesioan dako, ez? Baina, agian egongo da norbait, erabakitzen dauela, ez eukitzia, eta, klaro, oso esklabua da. Eta hor egon behar zaren denbora guztien, eta gainera gaur egun egiten dugun lehenengo gauza, eta ni, barne, da, haber, zema jarritzera euskan, haber nortan pertsona hau, eta, jarraitzai bat euska, ba, ez dut ezagutzen, eta nori izango da, azkenian hor sartuta gaude, eta ez dugu nahi, baina hor gaude. Orduan, esklabo gara horretaz, ba, bueno, tokatu zaigu momentu hau bizitzea, eta baina erabaki daiteke horrez egotea be bai, ez? Eta ni, vamos, beti pentsatzeot, nahola super a favor, dago jende pila batek erabakitzen dauena, ez eukitzea, eta bere bolara bizitzea, eta hortik kanpo bizitzea, eta niretzat oso krudela da, hori kontutan eukitzea, adibidez kastin bat egiteko, ez? Osa, azkenean, ez daukaz erikusirik. Eta nik usteot gaur egun ere asko konfunditzen dela nun dagoen arte hori, ez? Edo zin pertsonak egiten du dantza, edo kantatzen dau, edo interpretatzen dau, sare sozialetan bideo bat igotzen dauelako, ez? Eta esate oso bai, baina non hasten da profesioa eta non bukatzen da, ez? Adibidez, bueno, etxean egon ginean pandemian bebai, hor gauza pila bat egin ziren diru barik, eta hori horrek ere kristo minaita indago orain profesioan dako. Ze, karo, oin ematen dauia gure lana, gure lan dako ez tala behar ordaintzea, ez, adibidez. Eta zate oso ez, eske gure lana, a ber, evidentemente dan okiten dugu gauzak ordaindu barik edo kobratu barik, baina balore bat eman behar zaio geure lanari, ez, arteari. Nik ere jasunitun eskaera pila bat, kontzertu, festival bat antolatu, eta esan hon, festival bat ezin da antolatu diru gabe. Hori da. Eta ematen du sentsazioa baita, nik dauka sentsazio bat, jendeak pitzetuko dula superdiru zalean edo naizela, baina demora guzti aldarrikatu behar dezu, zure lanagatik kobratu behar dezula. Oixe. Eta da gauza bat, haino inarrizkoa, baina jendeak ez duna aintzat hartzen, eta bera, neri pasatzitzaizkian bi gauzak, bai alde batetik eskatu ziatela hori doain jotzeko, eta esplikatu nien olako parrafeo batean zagatik ez duen egingo, eta beste batean, Irungo udaletxeko gazteria saiak kontaratatu inindun, nere gelan gitarra jotzeko hola zuzeneko batean. Claro. Esan ula, bira, badago jendea baita ere, honi ateratzen diona, mandiona beste bulta bat, eta ari dena guri lana ematen, eta guetxean gaude, hori ere garratzitsua izan. Tamara horatzeko da. Bai, bai. Nik ustot beste modu batzuk ere, oza, ikusi zala, beste modu batzuetan ere altzala artea, inez? Eta hori ondo dago, oza, azkenian, bueno, beste modu batzuk ere atera ditugu lan egiteko, eta bastakit, ba hori, etxetik adibidez, lasai, guri adibidez gertatu zaigu kastinekin. Oin lehenengo kriba, kastine lehenengo kriba behit egiten da self-tape bidez. Bidatze oso, egiten duzu grabaketa etxean, eta gero ja, urrengo kriba ja, juten zara, ba, kastin toki batera, eta kastin zuzendariarekin lan egiten duzu, baina lehenengo kriba hori, askotan gu, juten gina Madrilera, kastina egiteko, egun bat, gero esetza jasotzeko, eta azkenian, ba, bueno, ba, denbora galtzen dozu, bueno, ez da galdu, azkenian zeure profesioan parte da, ez, baina oin etxetik ite dozu, lehenengo kriba hori tendabe, horrek ere beste gauza batzuk entzen ditu, azkenian eltzat pertsonan terratua, kontaktu hori, bai, faltatzen da, eta baina, bueno,
beste modu batzuk desarrollatu dira pandemian, eta nik uste dut hori ere kontutan hartu behar dela, eta ez dala txarra. Bueno, izegin dezagun baita Maitino, xipeoari buruz, Akazias 38 telesaian parte hartu dozuzuk, Maiteren paperean, eta Maitek Kaminorekin eukitako harreman historio hori, maitasun historio hori, sekulako arrakazta euki dauen historio izan da, mundu mailan ezaguna izatera, jo, heldu zara, ez da? Zuke Txinan fansak dauzketzu, fans kluba, hori be, Txinan, eh? Ja, kuriosu, imaginatu nero pegia hori kusina banean. Fan klub Maitino Txina, eta nola wow. Txina, nola Txina. Nola Txina. Claro, nola gestionatu hori, ez? Mundu mailan ezaguna izetia, Ego Ameriketan mundu guztiak, gainera zuk jasotze dituzu maitasun gutunak ere bai, hori nola gestionatzen da? Arrakasta, bueno, ba, errekonozimendu handi hori. Ba, bitu, gobaratzat, lehenengo eguna, pues, claro, aziziran fan klub guztiak opariak bidaltzen nere errepean ofizinara, eta gobaratzen nere errepean deia eta Ilenia, eta horri behar zara ofizinara, ze hemen pakete batzuk dauzkazu, eta, bueno, ba, opariak dira zure, eta, bale, juten naiz, ez dakizu, igual, 50 pakete. Mundu guztiko fansen bidez, oza, bidalita. Bueno, jo nintzen etxera, zabaldu neban dana, jarri neban holandana, eta zin nintzen negarrez, tio. Wow. Ba, eski, oza, izan zako, oza, zenbat jendek ezagutzen hau momentu honetan. Oza, zergatik, eta, oza, ba, zuk esan dozuna, gutun pila bat jaso nituen, eskerrak ematen. Azkenean eretzat da, konturatzen zara, ze importantzia daukan geure lanak, pertsona bat zuentzat, eta, gauza konkretu batzuekin, eta adibidez hemen nire pertsonaia beste emakume batetaz maite mintzen da, eta ikuste oso ze importantzia daukan horrek emakume batzuen gan, ez? Eta ze diferentzia dagoen munduko zein partetan bizizaren, ez? Adibidez Latinoamerikan. Latinoamerikan kontatzea izkizuten historiak dira hain gogorrak, benetan super gogorrak, eta hemen uste dugu benetan aurrera pausoak eman ditugula, baina gero olako pertsone bat iteo zunean konturatzen zara ez gaudela hain aurreratuta. Eta konturatzen zara zenbat lan daune egiteko, eta kriston indarra mateotzu lan hori egiten jarraitzeko. Eta ni sentitzen naiz, ba imaginatu, niretzat kriston suertia izan da Maite Zalduan pertsonaia egitea. Batez ere, badakidalako munduan zehar, emakume pila bat edo batzuk behintzat, pixka batetan lagundu ditu dela, ez? Eta hori bada arrakasta, ez? Hori da arrakasta. Hori da arrakasta, eta azkenean horrek, bai, badauka zer ikusia nire lanarekin, baina badaukana zer ikusia da nire, izateko erarekin ere, bai, ez? Azkenean, orainik jasotzen dudan guztia da, ba, hori, ba, entrevisten bitartez, eta azkenean da Ilenia horri buruz hitz egiten, ez da pertsonaia, ez? Hor dut, itzen dauzu pertsonaia, baina gero pertsonaia horrek ematen dizuna da benetan importantia dana, ez? Eta eukiditzudan kontaktuak emakume, munduko emakume hoiekin. Ze askok eta askok egiten dabe bidai oso luzeak, adibidez, neri esagutzera etortzeko, erantzokira etortzen dira, neu ikustera. Eta karo, asko, adibidez, pandemian zehar, emakume batzuk hasi ziren euskera ikasten, etxekoak telesaia ikusial izateko, adibidez, imaginatu, oza, Brasileko emakume bate euskeraz hitz egiten. Bai, Brasilean fandoma handia dago. Bai, Latinoamerikan berez oso fanatikoak dira. Eta horregatik. Baina, bueno, munduko parte guztietatik esten, zeaten lehenia euskeraz ari gara, euskeraz ari gara ikasten, eta da. Oza, benetan, ba hori, negarra, ez que zingo dut, emozioa. Jo, ez importante oso, bai, dan, ze garrantzitsu dan, erreferentak egitea guk hemen, podcast honetan indugu... Nik uste hori dela titularra joko honan, ez da? Bai, erreferenteak behar ditugu. Gu, askotan aipatzen dan zerbait da gura taletan. Olatzetan ni ibili gara institutuetan iten txarlak emoten, emakumeak oholtzan deko izena. Bai. Eta azikeran zanen ustanean olatzek torko zara eta pentsara behin. Nik zertan zer iburu zinko, nik berba hor. Pero ez da isiltzen. Bai, bai, pero a mi me das carrete, venga. Ze sorpresa. Horregatik edizte diote kongresuetara juteko. Baina beti pentsetan dut, ba, ona etorteko moduen deitu izinean hau iteko, pentsetan dut, ni nornaz, egoteko hor, jentean aurrean, oza, jenteari geuse kontetan. Baina gero, ingendune bat, institutu baten, eta pentsanen, jo, eske, hau, ze guai egon gozan, ni egon nintzenean institutuan, holako emakume batzuk etortea, musikariek, nire aurrean txarla bat emoten honi buruz. Ze eske, behar dire referenteak, eta nik ez nagoen euki, eta pentsetan dut,
Ese pentsatzen nuen, niz, hosti, nor naz, baina, gero pentsatzen, ba, igual bai izan alnaz erreferente bat institutuan ontxe dauzen emakume bat untzako, joe, ba, eskez badozu, esaten duguna beti, ez badozu ikusten emakume bat, baju bat joten, edo bateri bat joten, edo emakume bat, beste emakume bat, eta esmaite mintzen. Hori izan bat. Ba, igual pentsatzen duzu hori ezin dezula, hein? Guztiz. Bai. Bere kasuan adibidez, oza, nik eukiko banitu ere referente batzuk, emakume bat, beste emakume batekin, eta ikusiko banu, eta posible zala ikusiko banu, igual ez zitzaten nire hainbeste kostatuko prozesu hori egitea. Bai, faltan bota ditut, eta horregatik ez, ba, nire egon bar naiz, eta esan behar dut, ei, nire beste emakume batekin nago, posible da, zoriontsua naiz, hemen nago, eta zure kasuan, bueno, fikzioaren bitartez, baina beste irudi batzuk, beste pertsona... Bai. Fikzioa oso arma, odon arma ona da geuzeke erakusteko. Bai, egia da, eta nik enun pentsatzen, baina enkontratu naiz baietz, osea, dala super importantia. Eta zuk esaten zenuna lehen, ez? Ze kontatuko denik? Ba, nik uste dut azkenean danak daukagula geure esperientzia, eta naiz eta oso esperientzia motza txikia izan, polita dala beste norbaitekin konpartitzea, ez? Eta segurazki norbait egongo dala hor beste aldean, esaten, ostras, ba, ze ondo etorri zaidan, hau, eta askotan ez gara konturatzen, baina beharrezkoa da, eta beharrezkoa da hau gertatzea, ez? Eta konpartitzea, bai. Eta gu hemen egotea kontatzen, eta zango, zua, babitu, bai, gauza batzuk interesgarriagoak izango dira, besteak gutxi hau, baina beti egongo gara bintzat, sentikituko gara, ez gauzela bakarrik, ez? Bueno, eta ez da egia, ez daukagula zer kontatzeko, oza, Lore, zuze bat urtea amatzazu musikan. Entzuten dut musika, eta orduan jenteak entzun deiela, ba, nik indako abestie, baina pertsona batek guretea, oza, gurisetea, nire bizipenak entzutea edo, zelan izendan nire bizimodu ba, musika barruen, ba, iten da, supera raro. Baina, gero pentsa da, ba, klaro, eski, amar urte da lotez amen, eta igual gazte bat entzako, bai, izan lehi interesgarri, eta bera, igual, emongo etzos gogoak bera azteko bebai musika munduan, ba, igual, bai. Bat, ez ere zuk esan dako agatik, ikastetxera joan, eta ikusten dozunia norbait gazte eren bat zuri begira, zatozu, ostras, niri guztoko jaten olako zerbait eukitzia, ez? Orduan, aurregati bakarrik, garrantzitsua da egiten dozun lana. Endala gitzin gendun instituto baten elgoi barren, eta super guai gonzan. Eza, justu izen zan, batxillergo musikala, eta ni, zer? Hombre! Hau, batxillergo musikala, que guapo. Eta orduan, klaro, gonziren super adi. Claro. Zure musika munduen bezartute da, oza, guaz. Eta gainera gure etzat, bakoitzan zat, beti da historio berdina, segure historioa da. Baina, beste entzat berria da. Eta beharrezkoak die, benetan, erreferentzeak, eta erreferente haundiak, eta zu bazara erreferente, ba, garrantzitsua askorentzat, esan duzu ez, ba, Euskal Herritik kanpo, baina Euskal Herrian ere bai, eta segi jarri, bueno, lan horretan, eta jarraitu, ba, Ilenia bezala, bueno, ba, erreferente izaten, hori be bai. Andrea Aramuru emetxe daukego, berak be, ekartzitsu, erreferenteak izango dien sortzaileak, edo dien, bintzat, sortzaileak, guazen, Andrea Aramuru konbitatzea, kaixo Andrea. Andrea. Euskal Emakume sortzaileen lanak ekartzen ditu, berak, Andrea. Eta gaurkoan be, badaukotzu bai mikrofonua gisa da, astutan auke, zure mikrofonua. Ahortxe. Garesti dieta. Ba bai, gaur ekarri zuet proiektu bat, de zemento izenekoa. Bale, da, de, eta gero zemento. Hola, dana jarraien. Honen atzen dau Patri Diez izeneko neska bat, Durangon jaioa, baino Gernikan bizidana, eta itxen ditu gauza oso kukik, oso politxek. Eta hortxe aukezue adibide bana Olatz eta Lore, hemen ere nik ekarri detau, ikusteko nolako piezatxok itxen ditun. Bai, bueno, da, buztinez indako emakume bat, gorputzaz normatiba daukena, eta horretik agian gustatzen zaiten beste eta irutzen zaitain garrantzitsue, baitare, bueno, ba, gure dekorazion partere izatea, bai, dekorazio feminista, dezakit nola deitu, baina izkenen hori da, hizkuntzarekin pasatzen den bezala, ez? Kalen, kartelak, danak ikustu almeitxe guerdera, zaizkenen ez du normalizatzen euskera. Baina ikustu dekorazioekin baitare antzeko zuzer pasatzen dela. Eta horregatik, berak egiten ditu olako figuratxok, denetarik egiten do, ontzik, lore ontzik, kandelak, lanparak, eta mentxe azalduko izue Patrik beak nola egiten gauzatxo hauek.
Zementoa, ura eta area nahastuz lotzen dut oinarrizko basea. Gero molde desberdinak erabiliz lotzen ditu pieza desberdinak. Eta azkenik, ba, margosteko modu desberdinak erabiltzen ditut. Hori da nire prozesoa. Ba, hoxe, pieza hauek oso berezi die aldundutako emakumen erakusle die, konplejurik gabekok, askek, eta horregatik iritsu zait oso aproposa zala, ba, hementxe azaltzeko. Berriz ere esango izuet, De Cemento izena duela, ba, bere erabiltzai bere proiektuk, Instagramen eta, ordun jarri harremanetan, eta kontsumitu bertakoa dana, gertukoa, eta jasangarrie, eta feminista. Nik esan behar dut, gauze danak txikitzuen, kondo binen en miniatura, bai. Txiki-txiki, beti dire super politxek, ez da, zuk esan da, zuk gauze kukiek, ez que... Oso kukia. Pillo bat, ez da, txik. Eta eredu ezberdinak ikusteko, eta bueno, gorputz ezberdinak beba da zela, eta ikusgarritasun hori emon bial dotzagula. Batez ere holako, emakume sortzaileei. Eskerrik asko, Andriu. Eta zuei danoi eskerrek asko. Ilenia, mila esker plazera hondiz izan da. Zurekin. Bukatu da. Hoi jarraituko dugu, eh? Zure kafetxo baten gaur. Venga, bale, kafetxo bat hartu eta ondo gara. Eskerrik asko, neskak. Zeuri. Super. Eskerrik asko, Ilenia. Ta sorte on. Eta arrakastatxu izaten jarraitu. Zuek ere. Eta animo gutundanak erantzuten. Hori bebai, hori bebai. Hori azaiena. Lore, mila esker. Zuri, Ainoa. Bixarrez, datorren aztien kongresurik ez, ez? Ez da tokatzen. Listo, esan dut nikoa, ja, esin dut kongresu goi haurik. A ber, lehentasuna joko onak dauke, Lore. Olatz. Mila esker, zauri be, datorren aster arte. Zuei baita, mila esker, rentzutegatik eta ikustegatik. Gero arte, agur. Agur. Gaztea.